Hauteskunde hauek, niretzat bereziak izango direnak, ilusio handiz ikusten ditut, ez? Iruditzen zait aukera paregabea dagoela Euskal Herria Bildu indartsu ateratzeko hauteskunde hauetatik, eta horrek suposatuko du, inolako zalantzarik gabe, demostratzea, azaltzea, aukerak daudela, bai gai ekonomikoetan, sozialetan eta baita ere bake eta normalizazio bidean urrats inportanteak ematea eta gauzak beste modu batean egitea. Azken batean, herri honek erabaki behar du izan nahi duena eta ilusio horrekin ikusten ditut hauteskunde hauek.